Argiaren podcastak. Don't know much about history. Don't know much biology. Don't know much Hau, oroimen histerikoa da. Historia diren istorioek txoratzen gaituztenon podcasta. But I do know that I love you. And I know that if you love me too, what a wonderful world this would be. Don't know much about Buenos días, Nagore y la de punto. Ole, qué hermosura. Zebalda gauza derragorik bizitzan Espainia zitza egitea baino. Gaur Espainia dugu izketagai, baina Espainia eine podolo batekin, ondo oskatuta, ahoa beteta, behar den bezala. Eta bereziki einaren gainean etzanda gertzen den gizon iberiko horretaz hitz egitera guazela uste duz. Espainia laguna, zerbait baldin bada, Espainia da diferentea. Bai, Bakarra munduan. Eta azteko, agian, 0B, eta alfa hoietako batekin aztea baino. ¿Ves? Manuelito Fraga, gure laguna. bai, Manuel Fraga Iribarne. Hori ere gure aldeu. Pentsa ezagun ezetz. Vale. Kontua da, 1972an, Manuel Fraga Iribarne informazio eta turismo ministro izendatu zuten. Frankismoan. Hori da. Ospare. Bai. Eta zer egintzun, ordura arte Espainiako turismoa edo sustatzeko erabiltzen zen leloa Spain is beautiful aldatu eta Spain is different ezaguna. Alde herrian. Hori da. Publizista gutxa zan, Iribarne. Bai. Egia da, zomen zuen berak asmatu, bere aholkulari batek. Bai. Inglesa zekin aholkulari batek. Hori garrantzitsua, bai. Bai. Lelo hori zuten lehenengo kartelak bilatzen baituzue eta ikusten baldin badituzue, ikusten da kanpainaren estetika behintzat etzela diferentea. Toreroak, flamenko dantzariak eta halako topikoak agertzen dira irudietan, baina urte horietan aldatu zena zen turismoaren paradigma. Zer gertatu zen? Igual inflexio puntua 1959an jarri dezakegu, ez? Hamarkada aldaketa. Eta baita ere, badiez, 59ko uztailean, Benidorreko nazioarteko kanta jaialdia burutu egin zen lehengoz. Orain berriro berreskuratu dana Eurovisioneko hautagaia. Bai. Ordu sorburua. Bai. Ara. Eta Benidorreko kasua oso nabarmena da. Hau da, arrantzale herri txiki bazen 50etan, eta gaur egun da, munduan biztanleko etxe horratz gehien dituen hiria. Eta kulturaren, referente. Hori da. Eta urbanismoarena. Ere bai, pizka. Bai. Besteak beste adibidez, Torremolinosen, Pez Espada Hotel erraldoia eraiki zuten, eta hor datu batzu daude, ez, urte hasieran Espainia frankistak 76,3 milioi dolarretako defizita zeukan, eta gainera etzen egoera bat ere ona, petrolio hornikuntza eteteko mehatxua zuen zelatan, ja Marshall Plana, ez? Bai. Amaitzen ari zen, eta urte amaieran aldiz, turisten dibisei esker, 1 milioi dolarreko superabita lortu zuen erregimenak. Eta datu hau edanak, orain arte esan dituten danak, jaso ditu liburu batetik, Gabriel Cardona eta Juan Carlos Rosada historialariek idatzi zutena, 2009an, La invasión de las suecas izenekoa. Oso izenburu iradokitzaia. Hori da, bai. Kontua da, Frankok lehenago sortu zula informazio eta turismo ministerioa. 1951an, baina oso zaila zen Mediterraneoan adibidez Frantzia eta Italiarekin lehiatzea, komunikabide eta errepidesarea oso kaxkarra zen Espainian, etzegon ia hotel modernorik, etzegon kanpinik, eta 1960an urte hortan zehazki, oraindik ere elite turismoak eman zuela etekin gehien. Estatu Batuarrak adibidez ziren gutxiengoa, bisitari kopuruari dagokionez, baina hori eliteko turismoa zen, hau da, gutxi horiek dirutza utzi zuten, bai. Urte hartan, $123 milioi xautu zituzten, Estatu Batuarrek Espainian,
Eta beraz, oso gutxi ziren, baina turismoak sortutako irabazien 145 haiei esker lortu zen. Eta, baina egia da handik aurrera ja masa turismoa gailenduko zela, ez? Besteak beste, astakeria urbanistikoi esker. Bai, eta zertaz ari garen ikusi nahi duena grafikoki, hartu kotxea, jun herrialde katalanetara, eta bereziki Valentzia eta Alakanteko kostaldetik beratuan autopistatik voltatxo bat eman, eta, wow, espekulazioa eta zuntxipenari, porlanesko omenaldi erraldoi bada. Nik ikusi nun lehen dabiziko aldia, flipatu nuen. Eta uste dut hor dakala oinarria bai. Aipatzen izaren garaietatik, ona izan den espekulazio eta zuntxipen natural horren, ondorio. Bai, baina, garapenaren izenean, ez? Azkenean, ez, Espainia frankistaren desarrollismo garaia hasi zen orduan, ez? Eta esan dugun bezala, pues, turismoa izan zen, desarrollismo horren oinarrietako bat, eta urbanismoan, naturan zeragin izan zuen aipatu dugu, baina zineman ere eragina izan zuen, eta hori ikusteko, oraintxe entzungo dugu, gainera 50 urte beteko ditu pelikula horrek, 1973koa da. Eta da Manolo Lanuit izeneko Arribitxi cinematográficoaren hasiera. Han venido porque saben que España es diferente. Y aquí encontrarán el sol, la paella, las corridas de toros. Y también, ¿por qué no decirlo? Algunas vienen buscando el romance, la aventura. Desde Rodolfo Valentino, los Latin Lovers, tenemos mucho cartel y ustedes perdonen la inmodestia. Claro que sobre gustos no hay nada escrito. Por eso, el que levanta más admiración a su paso es ese colosal producto que salió del cruce de dos pueblos fuertes, rudos y primitivos, los celtas y los iberos. Nos referimos al racial celtíbero español, que en este caso se llama Manolo. Erdarazko jario hau ulertzeko agian ariketariko dena da film horren hasierako zati hau ikustea. Bai. Itzi gabe ere oso ondo azaltzen da tesia zindan, ezta? Bai, eta nik uste nahiko ulergarria diala macho, celtíbero, eta ez, eta gaina Espainia diferentea dela esaten du lehengo esaldian. Hori da. Eta, irudiak ikusiko duzuena da macho celtiberikoa ez dela ez zelta eta ez iberoa, baskoia dela. Oso. Alfredo Landa, ez? Iruindarra, ez? Iruinsemea delako, bai. Eta egia da, Alfredo Landak badauka ohore bat, pixkatu bat zalantzazkoa, baina, eta da, zinema genero oso batek bere izena hartu zuela, ez? Bai, landismoa. Bai, gaur egun landismoa txirrendularetzearekin lotuta dago, ez? Mikel Landaren zaleek eta... Bai. Baina berez jatorriz landismoa da, hori, garai hortan, ez, sortu zen genero hori, pelikula txarrak ziren, aurrekontu eta demora gutxirekin eginak, Landak berak, ez Mikelek, aitortuta. Alfredo Landak aitortuta. Bai. Txarrak ere badu bere sarma. Bai, eta meritu ere badu, hainbeste pelikula txar, eta gero, sekulako arrakasta izate zuten zeak... Kompetentziare agian txikixoa zan, gobernuaren laguntza, bueno. Eta gero, aitortu behar da ere, transizioarekin genero hau amaitu zela. Transizioarekin, baina baita ere, Landa, ez? Alfredo Landa beraren lanekin, ez? Lan, esan ezagun serioak egiten hasi zen, eta adibidez, 84an Kaneko zinemaldiko saria jaso zuen. Bai? Los Santos Inocentes pelikula batik, bai. Hori bai. Horregatik. Hori bai. Baina, kontua da, ez, landismoaren pelikula hauek bazutela erotismo puntu bat, ez? Puntu bat, baina justua, ze zentsuraren mugarekin jokatze zuten, ez? Eta tarteka gai sozialen bat ere agertzitekeen, baina gero amaieran, pelikularen amaieran, beti, ez, moraleja, oso ultrakonservadorea zen. Nolas ba. Eta beste izen buru batzuk, ez? Manolo Lanuit zati bat entzun dugu, baina beste batzuk adibidez Amor a la Española, edo Tres suecas para Tres Rodríguez. Hola, tesia ja izen burutik garbi utzita. Hori da.
Eta, bueno, gaina, aipatu dut, aipatu ditugun datuak eta La invasión de las suecas liburutik datozela, ez? Eta, orduan, nire galdera, nondi dator, ez? Suekekiko, ez? Turista emakume suediarrekiko obsesio hori. Bez, suediarrak ere kopuruz, ez dira inbeste ez munduan, eta Europan ere. Ez garai hartan, turisten bi herenak ziren frantziarrak, inglesak eta alemaniarrak, eta suediarrak oso gutxi ziren. Ja. Eta orduan, Cardona eta Losadak, liburuaren egileak esaten dute, Espainiarrentzat emakumezko turista guztiak suediarrak ziren. Inortxok ere ez daki, mitoa nola sortu zen. Ja. Hau da, ez dakigu. Zergatik suekekin alako... Bueno, ez da egite. Egia da, Ipar Europako emakume estereotipatuen, altuak, rubioak, azaltxurikoak, haian justo, macho zeltiberikoaren antipodetan daudelako, edo... Igual aderantziz da, igual estereotipozat joten ditugu, ez? Hori, egualdekoak izanik ere, pues... Ja. Ez... Horren eragina izan dugulako. Edo sortzaien ame txesteak, edo auskalo zer dago noratzean. Baina zer honik ez. Ez dut uste. Hori da. Kontua da, Cardonak eta Losadak beraz ez diotela galdera horri erantzun, eta ez dakigu mito hori, sueken mitoa, ez? Horren atzean zer dagoen. Baina bai, bi egileek Espainiz diferent, ez? Leno horren atzean dagoena oso garbi uzten dutela liburuan, eta bereik diotenez, leloak mezu subliminal maltzurra zuen. Espainia desberdina bada, sistema politiko desberdina izatea ere justifikatuta dago. Ja, bai. Bueno, Espainiz diferent, baina batez ere, Espain zer den hobeto osaltzen du, hasierako S-a kentzen badiozu. Hori da. Spain is pain. Bai. Beraz lagunak, hau esan da, agian, zingo dugu. Kalamare bokata bat jatera jun, ez da egite. Ondartzara. Benidorrera buelta bat? Betu, Suediara joango bazina, agian, neko, Suediar estereotipo horretatik pasako zinak, ahora? Agian, bai. Guazen, Suediara. Argiaren podcastak. Podcast hau libre eta doan zabaldezakegu Argiaren komunitatea osatzen duten milaka lagunek proiektua diruz babesten dutelako. Zuk ere kazetaritza independentea bultzatu nahi baduzu, egin zaitez Argiako kide.